dudarik gabe Minor Threat. Bueno, pila bat izan dira, baina igual bata esateko adibidez, Spermuseko Something to Prove, asko gustatzen zait, eta ipintzen badez, oso gustatzen dut. Kantu bat, beti entzuten bat eta guztok hartzen dut, Yes is Space, mintzan mota zutena. Letra esango zen, taldean igual deitzen bakea gehatzeko da, beti esaten dugu No te olvides de la banda, el tri, mexikarra, eta ez da lain letra politxa edo eserrez, baina, bueno, beti esaten dugu eta beti memorizan dugu. Bea bezala igual jotzeko, gustoko hartzen dut, dala Edian de Jorrozeko baju zailea, oso nagero irutzen zait, linea politxak, baina hola bat bakarrik ez daula. Horiekin gustoko hartzen dut. Danak, etxian viniloak, kotxian CD-a, gero oinez emanez iritik jartzen dut MP3-a, da ebai dakar kasetan. Beti ukoskin. Han hasi nintzen, duela 20 urte pasata gero, han jarritzen dugu, da gure etxia da. Ikusteko kontzertu bat gauz badala soinua, baina beste badala bai giroa, ze giroa garen. Eta igual ikusteko da giro batekin polita da jendora dut. Bat bakarrik ez da, baina batekin gehatu nintzen flipauta izan zen Moganbon, duela 20 urte, hortikan edo gehiago, nahi Bonhammer. Zan helen guztinakin, apatxaz, edo ziken duen kolpez-kolpe, viniloa. Ez berlanaz. Josuten duela 2 aste menda badaban, eta hori izan azken diskoa.